Etxen proposau zigun erronka bat egitea, eta erronka horren izena zelula robotizatua zen. Robotak kargadoretik piezak hartzen zituen, behin piezak hartu da gero detektorea jute zen, detektorien lana zen metala o plastikoa esan da behin lan hori indakoen, pulidoran latzezun, alde bat pulitzezun, gero robotak beste alde hartzezun, pulitutako alde hartzezun eta beste alde pulitzezun. Behin puliu da gero, plastikozko o metalezko kajan uzti esan, eta hori da erronka horren helburua. Hori aurrera emateko plangintza bat egin genuen ikasliek eta irakasleen artien, eta epiek jarrita igual, hilabete baten aia bertzeate puntu honta, da eduki behar dituzue, pieza hauek eta eginda. Da hortako etxeon material da dirue talde bakoitzak behan, postu egiteko, orduan dano batea junta ginen. Azkenin pentsa genuen, karrito bat itie, bertan gure pieza dana jartzeko, da hori gelakide danan artien garau deu eta aurrera ata deu danon artien. Baita ere jun izen gea beste herri batzuta, piezak erostea. Gure motorrak eta giratzeko, akople batzuk eta erostea ere jun egin behar izen deu, eta moitu egin gea. Eta pixkat ja realidadien sartu nahi ziguen, da holaxe jardun deu lanien. Ni behintzat oso gustura nintzen, ikusi nuen ja behin dana martxan, da dana ondo egitezula, ba. En segundo, pues eso, el reto era hacer el robot este con un trabajo que teníamos que hacer nosotros, que fue un trabajo en común porque era de todos. Primero hicimos dos proyectos que eran dos taladros, pues bastante bien, con los grupos y tal, muy bien. Luego en segundo ya había mucha confianza entre todos, con los profesores también estábamos muy bien. Luego la parte ya que era de cada grupo era la parte de la programación del robot y del variador y todas esas cosas. Pero muy bien, porque los grupos al fin y al cabo es para que aprendas a trabajar en equipo y porque el trabajar solo, vale, tiene mérito, pero el hacerlo con gente también, pues está bien, porque aprendes a tú hacerte a otras personas.